Zein gozota ederden anaioke hartu, eta denok batera Jainkoa goratu, gora bihotzak eta guztiok egin kantu, Jainkoak bere eskuz salbatuko gaitu. Zein gozota ederden anaiok elkartu, eta denok batera Jainkoak Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Heriotzaren lokarriak etenik Jesukristo berpiztu duen Jainko bizi emailea izan bedi zuekin. eta zure espirituarekin. Zenideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, itun berriko apaiz nagusia zarena. Erruki jauna, Jesus jauna, Jainkoaren Eliza Santu eraikitzeko herri bizi egiten gaituzuna. Kristo erruki, Jesus jauna, guri espirituaren doaina bidaltzeko aitaren eskuinaldean igo zarena. Erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, Pasko ospakizunetan hartutako graziek ekar diezeigutela fruitu ugari geure bizitza guztian. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baidak gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, Troaden ontzia hartu eta Samotraziara joan ginen zuzenean. Biharamunean, Neapolisera iritsi ginen eta handik Filipora. Macedonia eskualdeko hiri nagusietako bat da Filipo. Erromatar kolonia. Hiri honetan egun batzuek eman genituen. Larun batean hiritik kanpora atera eta ibai ondora joan ginen. Han juduen otoizleku bat zegoela uste baiken nuen. Han eseri eta bilduta zeuden emakumeei hitz egiten hasi ginen. Bazen entzuleen artean Lidia izeneko emakume bat, purpura saltzailea, izatez Tiatirakoa. Lidiak Israelen Jainko agurtzen zuen. Jaunak bihotza ireki zion, Pauloren hitzak gogoz onar zitzan. Eta bera eta beraren etxekoak bataiatu zirelarik, erregu hau egin zigun. Jaunagan egia sinisten dudala uste baduzue, hartzazue ostatu arren nere etxean. Eta eskaintza onartzera behartu gintuen. Jaunak esana. Maite du jaunak bere herria. Maite du jaunak bere herria. Kanta jaunari kantu berria. Kantaren gorezpena fededunen batzarrean. Poztu bedi Israel bere egileaz. Alaitu Siondarrak
beren erregeaz. Maite du jaunak bere herria, goretxe bezatearen izena dantza eginez, jo bezatearentza danbolina eta zitara. Maite baitu jaunak bere herria, garaipenez jantziko ditu umilak. Maite du jaunak bere herria, alaibitez fededunak jainko ospetsuaz, egin bezate poze zoiu beren etzalekuetan, bego jainkoaren gorapena haien estarrian, ohorea da haren fededun guztientzat. Maite du jaunak bere herria. Aleluia, aleluia, aleluia. Egiaren espirituak aitormen egingo du nere alde, zuek ere egingo duzue aitormen, dio jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, nik laguntzailea, jatorria aitagan duen egiaren espiritua, bidaliko dizuet aitagandik. Hark etortzean aitormen egingo du nire alde, eta zuek ere egingo duzue aitormen, hasieratik nirekin baitzaudete. Zuen sinismenak utz egin ez dezan esan dizuet hau, zeren eta judu elkartetik bota egingo baitzaituztete, are gehiago badator ordua, zuek hilko zaituztenak jainkoari kultu ematen diola uste izango duena. Eta horrela jokatuko dute ez aita, ez ni, ezagutu ez gaituztelako. Aurrez esaten dizuet, hori gertatzean, esanan izuela gogora dezazuen. Jaunak esana, Paskoaldiaren bukaera honetan, espirituaren zain gauden egun hauetan, Jesuse gaur evangelioan promesa hori egiten digu. Laguntzailea Espiritu Santua bidaliko duela gugan, Elizarengan, eta berak, batutarikan gabe, bere egiteko bat da besteen aurrean beraren aitormen ematea, beren testigu izatea, Jesusen testigu izatea besteen aurrean. Eta zer da testigu izatea? Testigu izatea da geure bizitzarekin jainkoaren maitasuna, jainkoaren salbamena bestei agertzea. Hori da testigu izatea. Eta hori da Elizaren eginkizuna, testigantza hori ematea mundu honetan. Eta baita, gaurko evangelioak agertzera ematen du testigantza hori ematerakoan zailtasunak ere izango ditugula. Eta ez zailtasuna bakarrik baizik eta heriotza ere sufritu daitekeela. Argita garbi esaten du hori Jesusek, ez? Hiltzen zaituztenean, entzako dute gainera, jainkoari kultua ematen nahi diela. Ez dutelako ezagutzen ez ni eta ez jainko aita. Baina kuriosoa da martiritza horrekin, hau da testigantza horrekin, heriotzaren testigantza horrekin, hau da martiritzarekin, testigantzarik handiena ematen ari dela. Eta ari dela Eliza, ez? Martiria dira, beti esaten dugu, martiria dira kristau berrien hasi edo hasiak.
Hala da, gaur ere bai eta beti arrela izan da. Lehendabiziko kristauak martiritza jasotzen zutenean eta paganoak edo sinesten ez zutenak hori ikusterakoan asko kristau izatera konbertitzen zian. Esaten zutelako, pertsona batek bere bizitza ematen sakrifikatzea eta gainera agertzen zuten itxaropenarekin eta posarekin ematen zutelako, horrek jende asko, sinesgabe asko konbertitu egiten zuten. Eskadi ezaiogu jainkoari, eman diezagula Espiritu Santuaren indar hori guri ere bai, gaurko elizari, benetako testigu izan gaitezen munduaren aurrean. Hala izan da deia. Espiritua doain bidaliko digula hitzeman digun Jesusen izenean, egin ditzagun orain eskariak. Espirituak bildua den eliz elkarteak, espirituaren eraginari erantzunez egin dezala munduan hitzez eta jardueraz evangelioaren testigantza. Eskadi ezaiogun jaunari, jainkoaren deia entzunik, erantzuna emateko gogoz daudenek izan dezatela espirituaren indarra, beren fedean eta erabakian sendo irauteko eskadi ezaiogun jaunari. Espirituaren indarrak eraman gaitzala kristauok, Jesus bezala behartsuei berri ona eramatera, zapaldu eta zigortuen alde jartzera, baztertu eta urrutiratuen gana hurbiltzera eskadi ezaiogun jaunari. Gure kristau elkarteetan izan daitezela espirituak piztutako zerbitzuak onartu eta gogoz beteko dituzten bokaziodunak eskadi ezaiogun jaunari. Jainko aita ona, zuregandik Espiritu Santu laguntzailea bidaliko duela hitzeman digu Jesusek. Bete ezazu, agintzari hori etengabe, espiritu hori gabe ezin bai dugu Jesusi jarraitu, ez da eman digun eginkizuna bete ere. Hala eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zelulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizoa lana sortua. Egingo zego biziaren, ogi. Bedinkatua zu jauna, orain ekarri. Bedinkatua zu jauna, zelulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du orain ekarri dizugun ardoa matzundoaren indarrak eta gizoa lana sortua usigingo zego betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna, orain ekarri. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa gorezteko eta gizakia salbatzeko. Jainko errugitxu, onartu jauna zure Elizak oskarioz ekarritako eskaintzak eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egokida eta zuzen. egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti goreztea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta
eskainia izan den aldi honetan. Ura bere burua guretzat eskaintzen ari da beti eta gure alde otoitz egiten zure ondoan. Ura da opari bildotza, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregaitik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregaiti dute beti zure aintzaren gorezpena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beteri dauzka zure diztirak. Osana zeruko jenetan, bekatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zaldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, Nafalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian, zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkiguarren guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Hangoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, zurekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa.
egin bedi zure naia zeruan bezala urrean ere. Emaiguzu hau egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu errebetza, zurea duzte eta indarra, orain eta beti. Jesu gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batazu. Errege bizi baitzerak iztaldiet. Dietan, jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. maiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean zartzeko, baina ez ez bat eta zendatu. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu, gaur Kristo piztu, Aleluia, bere indarrez piztuko gaitu. Aleluia, aleluia, piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, aleluia. Gure gorputza, baitu egoitza, aleluia. Orain berekin, gaitu bat egin, aleluia, aleluia. Kristo da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jaunari kanta, gorez meneman, aleluia.
Aleluia, gure bandago, aleluia. Egin dezagun otoitz. Begira bihotzonez jauna, zeure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu iritsi dadila, aintzaz beteko den haragiaren piztuera ilezkorrera. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jangoiko algustitunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, Zerulurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zure gandik sortu dena, Christus, ai